Bermeoko udalak eta Taraska Gaztezar taldeak antolatuta urtarrilaren 27an domeka honetan Bermeoko 15. herri lasterketa ospatuko da. Irune Ormaetxea Bermeoko kirol zinegotziak eta Jon Iturbe Taraska Gaztezar taldeko kideak frogaren inguruko xehetasunak eman dituzte. Betiko moduen aurkezten gatoz garrantzitsuedan, guretzat oso garrantzitsuedan ekimen bat, kirol ekimen bat, kalien ospatuten dalako, herritar guztizek parte hartu aldaoielako, bardinde ze adinetako herritarrak, eta batez be azkanengo kurtietan erronka handibetaku emakumien parte hartzie gerotak handiz dago izateko. Eta hori lortuten gauz, azkanengo datuek, igezko datuk adibidez, 760 pertsona parte hartun zauien, eta euretatik 143,5 emakumiak izan ziren, eta 150 gizonak. Ni pentsan dut gerota, ikusten dela, ez da, emakumiek gerota zaletasun gizaudako hiela korriten ibiltzeko, bai hori ez da derrepentolan sortu den gauze bat, amendako txon nire eskumatara, eta egize daurek lanpilu eintzabila azkanegoko urtietan honetan, 15 urtietan, korrika itzie, benetan danontzat aukera polizbet izateko, kirol osasuntzu bet da eta danok egin alizateko, eta batez be emakumiek lehen ez ginen hausartzen horren beste kalien kirola haitzen, eta gero eta gizau ikusko zuie parte hartuten dule, eta kalien kirola eitzen ikusten garala. Eta oso pozik gauz. Esan duten moduen oso ekimen herrikoia da, lasterketa herrikoia, soziala, eta danok parte hartuten dune, eta, ez dakona, beran helburu ez da kompetizinue, ez gu ez kompetiten, gu ez parte hartzien. Adin guztietako herritara parte hartu ahal izateko, lasterketa desberdinak egongo dire. Orduan, hasiko naz apurtzu bet esaten zeintzut izen. Hasiko naz txikienetatik, 3 6 urte artekoek, umiek, okingo daue 100 metroko lasterketa, eta izango da ordu batako 20 gutxiagoetan. Izango da, bertan lamera zeharkatu, eta batetik bestera. Gero dauz, txikizek, adinez 7tik 10 urte artekoak, eta horrek 12ak eta 10ean ingo dabe 800 metro. Lameratik urten, eta Portosarretik, Finisterre pareraino, eta buelta lamerara. Gaztiek, 11-14 urte bitartekoak, 12etan egingo daue, eta egingo daue 1500 metro. Lameratik urten, eta, bardin, Finisterre parean buelta emon, eta hor buelta bi emon bidauzi, eta gero, lamerara berriro. Eta nagusizek, 11etan izango da horton, irtera, eta gitxi gora bera 8 kilometro, egingo dabe. Nagusizek, gitxi gora bera egingo dabena da, lameratik edur fabrikeraino, buelta lamerara, portue, Portosarretik, udal liburutegi aurretik hartza kaira, osea, kamsara. Bertatik buelta eta askatasun bidetik sokoaraino, eta gero erreine zubi hartzen dabe, lameratzik iraino, eta hor zubi hortarkepa, Bilbo bidea gorantz, eta San Martin edantz. Gero, Bizkaiko jaurreria hartzen da Galernaraino, eta Intxaustikalien sartzen gara. Intxaustikalie, Bidebarrieta, eta Bastarre. Aurrekotzea, goikomandatik aurrekotzea, eta hemen kulturretzen parien gorantz, Joan Portale aurretik, Nautik Eskoli eta Talara. Tala zeharkatu eta tonpoi bidea berantz, osea, ambulatik emandarantz. Arrezikalie, atalde, eta ataldetik eskola publikoen paretik berantz Bizkaiko jaurreria hartzeko berriro. Hortik berriro Intxaustikalera, bai oraingo honetan Goiko plaza berantz zeharkatu, Arostegi kalia hartu eta hortik lamerara. Itzi gora bera 8 kilometro izango ziren. Dena den informazio guneak ongo diez Bermeoko areneko kiroldegi zen, eta bebai bermeo.org web horrian. Eta izena emateko, bertan kiroldegi zen, edo lasterketa egunin bebai 10:30 arte, egongo da izena emateko moduko lekuat.
Umiek txikizek eta gaztiek euro bat, eta nagusizek 2 euro izango diez. Gero azkanik, astu barik, dirue, ze galderi da, dago dirue nora du, herri lasterketan batzen dan dirue eurton, eta mekidako apunteta, bakizunez hor dau elkarte bat, gobernuzkanpoko elkarte bat, errefuxiatuedi laguntzen zoiena, batez behor Mediterraneon eta dauzen arazuekaz, hor daku pertsona bat bermiotarra John García Andonegi pilo baldan egin zauena, degondana bertan lagunduten errefuxiatuedi, eta urten erabaki dugu dirua itsas giza salbamenturako gobernuzkanpoko erakunde oneri ematie.